Inoiz pentsatu alduzu txirotasuna benetan zer den? Txirotasuna baliabiderik ez edukitzea baino askoz gehiago da. Hau da, malnutrizioa, hezkuntza eta oinarrizko beste zerbitzu batzuk eskuratzeko aukerarik eza, bereizkeria, hainbat eta hainbat faktore. Munduan zenbait datu ikaragarri daude. Esate baterako, oraindik 5 urtetik beherako 4 neskamutiletatik batek ez dauka bere adinerako altuera egokirik. Oraindik jende asko bizi da txirotasun gorrian, hau da, egunean oso diru gutxi daukala. Helburu bat dago gure esku, eta zurekin lortu ahal izango dugu. 2030erako txirotasun gorria erabat desagertaraztea. Gizon eta emakume guztiei eskubide berberak bermatu nahi dizkiegu, oinarrizko zerbitzuak eskuratzeko orduan. Garapenerako langidetzaren inguruko deia egin nahi dugu, txirotasuna desagerrarazteko jarduketen eta politiken bidez. Lortzen saiatuko gara, zurekin lortuko dugu.